Nafarroak bizi horizontea zabaldu du. Bizi itxaropena 88 urtetik gorakoa izango da emakumetan eta 83 urtetik gorakoa gizonetan 2027an. Nafarroak enpleguaren errekor historiko berria lortu du berriro, 4.408 afiliazio gehiagorekin eta 1.129 langabe gutxiagorekin urte betean. Urria oso hilabete beroa eta idorra izan da Nafarroan. Gobernuak Nafarroa IDE herritar guztien eskura jarri du aurpegi ezagutzaren bidezko identifikazio digital erraz, seguru eta debaldezkoa. Labrit pilotalekuak energia berreskuratzeko sistema izanen du urte amaierarako eta aurreikuspenen arabera txapelketak 2026ko martxoaren erdialdean izanen dira bueltan. Nafarroko bizi-itxaropenak gora egiten jarraituko du datozen urteetan. Nafarroko Estadistika Institutuaren proiekzioen arabera emakumeak 88,2 urtera iritsiko dira 14 urte barru eta gizonak 83,3 urtera, hau da, 1,7 eta 1,4 urte gehiago urren ezurren, 2023ko azken datu eskuragarriekin alderatuta. Datu horiek erakusten dute Nafarroko herritarren bizitza luzera, osasuna eta bizi kalitatea hobetzeko etengabeko joera dagoela. Prentsaurrekoan taberna lehendakari ordeak azpimarratu duenez, Nafarroak azken hamarkadetan edozein gizarte aurreraturen mugarri nagusietako bat lortu du. Herritarren bizi itxaropena gure historian inoiz ikusi ez den mailaraino handitzea. Gainera, nabarmendu duenez, hazkunde horrek ez dakar soilik urte gehiago bizitzea, baizik eta hobeto bizitzea, ongizate, autonomia eta osasun handiagoarekin. Txostenak gainera beste elementu garrantzitsu bat ere jasotzen du, emakumeen eta gizonen arteko aldea murriztea bizi itxaropenean. Aldea 2023an 5,2 urteko izatetik 2027an 4,9 izatera igaroko da. Gizonen bizitza luzeran aurreikusitako aurrerapen handiagoaren ondorioz. Bizi itxaropenak ere gora egin du 75 urterekin eta 21 urtera iritsiko da gizonentzat eta 24,9 emakumeentzat. Tabernaren ustez datu horiek aurrerapen sozialaren adierazle argia dira, urte gehiago eta bizi baldintza hobetan bizi den biztanleriak Nafarroak kolektiboki eraiki dituen osasun, ongizate eta babes sozialeko politika publikoen arrakasta islatzen baitu. Nafarroak beste errekor bat lortu du enpleguan, urrian 317.152 afiliatu izan baitu gizarte segurantzan, serie historikoko kopururik altuena. Hilabete arteko aldakuntzak 0,89 afiliazio gehiago ekarri ditu, aurreko hilean baino 2.787 gehiago. 2007-2025 aldiko urrian izandako bigarren hazkunderik handiena da, iazkoak bakarrik gaindituta. Gainera urte betean batez besteko afiliazioa 1,41 hazi da, hau da, 4.408 afiliazio gehiago. Azken batean, enpleguaren maila historikoetan jarraitzen dugu. Urria langabeziak gora egiten duen hilabete izaten da eta aurreko 3 urtetako joerari jarraitzen dio. Izan ere, 2022ko urrian, 2023ko urrian eta 2024ko urrian igoerak izan ziren maila horietan. Bertzalde 28.581 kontratu erregistratu dire iraian eta horietatik 6.220 mugagabeak izan dira, 21,8. Aurten urtarrila urrian 51.560 kontratu mugagabe erregistratu dira, 2021ko lehen 10 hilabetetan baino 169,2 gehiago. Urria oso hilabete beroa eta idorra izan da oso prezipitazio gutxirekin. Urtegietan biltegiratutako ura iraileko 1,28 urriko 1,29 igaro da. Temperaturei dagokionez, estazio gehienek 0,5 gradu eta 1,5 gradu arteko batez besteko temperaturak gainditu dituzte. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentok hilero argitaratzen duen iruzkin meteorologikotik ondorioztatzen denez, urteko 10. hilabete beroa izan da gehien bat,
eta batez besteko balioak batez bestekoaren gainetik egon dira ia estazio guztietan. Erroko, Goñiko eta Azantzako estazioak urrundu dira gehien, 2,3 grado eta 2 grado gehiagorekin. Prezipitazioei dagokionez, euriteak oso urriak izan dira eta Lesakako estazioak bakarrik erregistratu du batez besteko balioen 50%tik zertxobait gorako prezipitazioa. Nafarroko gobernuak herritarren eskura jarri du Nafarroa ID aplikazio mugikorra zeinak aukera ematen baitu kredentzial berri bat sortzeko, erabiltzaileak teknologi biometrikoaren, hau da aurpegi ezagutzea bidez, identifikatu ahal izan daitezen foru administrazioaren zerbitzu publikoetara elektronikoki sartzeko. Dagoeneko eskuragarri dauden beste sistema batzuekin bat eginez, hala nola ziurtagiri digitalarekin eta klabe sistemarekin. Nafarroa ID aplikazio mugikor bat da, Nafarroko txartel digitala lortzeko aukera ematen duena, modu seguruan identifikatzeko eta indarrean dauden Europako araudiak betez. 100% irisgarria da gaitasun guztietara egokitua. Carmen Maeztu, Gizarte Eskubidea eta Enplegu Kontseilaria eta Juan Luis García Unibertsitate Berrikuntza Kontseilariak aurkeztu dute proiektua Polo Iris Nafarroko egoitzan, eta bisailek garatu dute, Nasertik eta Beridaz enpresa publikoarekin lankidetzan. Sistema hau herritar guztiei kudeaketa erraisteko diseinatua dago, digitalizazio maila edozein dela ere, baina bereziki sarbide erraixagoa behar duten pertsonaientzat. Identifikatzeko modu erraixa, segurua debaldezkoa eta hurbila da, eta zerbitzuak online kudeatzeko pasaitzak erabiltzea saihesten du. Lehenengo fase batean gizarte eskubideen karpeta sozialera soilik sartu ahal izango da, hau da, erabiltzaile bakoitzak departamentu horrekin dituen espedientei buruzko informaziora. Baina sarbide sistema hori Nafarroko gobernuko beste departamentu batzuetako zerbitzuetara zabal daiteke hurrengo fasetan. Bertalde, Nafarroa ID aplikazioa edozein gailu mugikorretik nola deskargatu eta instalatu urratsez urrats azaltzen duen bideo erraz eta praktiko bat ere editatu da. Aurpegi ezagutzeko instalatu eta konfiguratu ondoren selfie erabiltzailea karpeta sozialean sartzen denean eta identifikazioa eskatzen duenean. Nafarroko ID ikonoan klik egin beharko du. Labrit pilotalekuan eraikinaren energia efizientzia hobetzeko lanak egiten ari dira. Horretarako instalazio termikoa berritu dute, energia berriztagarria ekoitzi eta energia berreskuratzeko. Lanak irailean hasi eta urtea amaitu baino lehen bukatuko dira. Dena den, 2 edo 3 hilabete itxaron beharko da pilotalekuan pilota txapelketak berriz egiteko. Iruñeko udaleko lehendakaritza batzordeko kideek bisitatu dituzte lanak. Instalazio termikoaren lanak amaitutakoan bertze obra batzuk abiatuko dira eta inguratzailearen konponketari amaiera emateko polikarbonatozko estalkia eta dorreak berrikusiko dira. Hala zehaztu baitute teknikariak. Halaber, makina gela berria xafla zulatuzko itxitura batekin estaliko da eraikinaren fatxadan txertatzeko. Lanek 1.045.000 euroko kosto dute eta horietatik 283.257 euro Next Generation Europako funtsetatik heldu dira. Espainiako gobernuaren berreskuratze eraldaketza eta erresilientzia planaren barruan. Labrit pilotalekua La Bombonera ere deitua Iruñeko kirolaren sinbolik handienetakoa eta euskal pilotaren erreferentea da. 1952an inauguratu zen, duen gertuko kirol kartsoagatik nabarmentzen da, eta 1.200 lagun inguruendako edukiera dauka. Ikuslek partida bakoitza intentsitate osoz bizi dezake.